Egun on, eguerdi on. Eguerdi on. Onak edo txarrak edo zer Onak, dira? Beti onak. Ez? Eguerdi on? Bai. On, ez? Bai. <laughs> Bueno, zer moduz entrenamentua? Ondo, gitxi, diogu, atzo eta atzo rekuperazioa jokatu abienak, eta gaur beste bispera baino gitxiau, ez? Bai. Astio, ez dauz egunek errekuperetako, eta aber, gaur normalien deskantzu da, ez? Beste asteko partidu baten, gaur normalien deskantzu, izango zan, entrenau diogu, eta aber bixar hobeto dozen. Zer moduz dago plantilla? Ba, fisikoki eta a ber, kantzaute. Eta mentalki. Kantzaute, hori eurek esatutzue, horregatik, bueno, gitxi dugu hor eta esperantziaz, ba, bixerko, ba, rekuperetako eta deskantzetako eta hobeto egoteko. Eta gero, ba, 16 jokalari, lehenengo mailako 16 jokalari pentsatu dekogule. Bi etorri biko die, Vitorixatik, eta hortik 16tik, ba, bi edo hiru, ba, lesio luziero eduki dabiela, ez? Ba, Nano, Anaitz Arbilla, Ruben, ba, holan. Baina, bueno, ba, talde ona ingo gu, bixe, partidu, Alavesen kontra jokatzeko. Jose Luis, oraindik 15 puntu geratzen dira. Bai, karo, eta gure asmoa da, ba, bixer be Gasteizera joen, ba, irabazten, konpetitzen, eta nik pentsa dut talde ona ingo gule eta konpetitu ingo gule. Gero irabazi edo galdu ero empatau, ez dakit, baina partidu barruan egongo gaiela, eta nik pentsa baietz, ez? Gero aurrien beti edukiko zuz beste 11, gure dabila, irabazti, baina nik pentsa dut talde ona ingo gule. Baja garrantzitsuak dauzkazu gainera, ez duzu aitzakiarik, ipini nahi. Ez, ez, ez gure, ez, azkenien hor dau, ez? Txartelak hor dauz, horiak, ba, bosgarrena eta gorria, eta ezin dugu egin ezer horren buruz, ez? Orduen badakixe, ez dabila <laughs> jokatu bihar, eta Gonzalok aste, bueno, partidu bideko, eta hortik aurrera, ba, taldien bida, ez? Dani zer moduz dago? Kantzaute. Ondo, fisikoski, molestia bari, bueno, molestia bari, kantzaute, kantzaute. Mentalki kolpe latza izan da jokalarientzat? Ah, ni pentsa dut ez dala izen hainbeste guretzat, ez? A ber, partidu ona egin gero eta azkenengo momentuen galtzie, ba, joite joten zatxera, ez? Eta hor gabien ez tozu egiten lorik ondo, ez? Baina nik pentsau bidala gauza onakin, ez? Partidu oso ona egin genule, ordu erdi baino geisha bat gutxiagoaz, be bai, segidu genuen partidu ona ikie, eurek ezin izen gu baino geisha, eta nik horraz geratzen naz, ez? Golpe galante izaten da, hor momentuen, baina ja gaurko ja pasaute da. Ze espero duzu Alavesetik? Alaves da talde oso gogorra, ni pentsa dut mejor hauen jala hasi zan, pentsa dut bildur apur bataz, ba, lehenengo maila zelan izango dan, atzien ipinite eta aber, bueno, segurtasunaz atzien, a ber, ez dotzuen sartzen gola eta gero jungo aurrera, nik hori pentsa dut aldatzen jun diela, ja geroa eta, geisha joeten die aurrera, konpetitu egiten dabeko partidu guztixetan, ez dabe galtzen partidu bat hiru huts normalien, konpetitu eta gainera jokalari oso onakin, ez? Eta pentsa dut, ez dakit, pentsa dut danak dauzela prest, gure kontra jokatzeko, ez dakit La Guardia egongo dan edo ez, baina, nik pentsa dut talde oso ona dala eta sobre todo konpetitiboa. Zuk, bihar arte itxarongo duzu 11koa erabakitzeko, ala jadanik, erabakita daukazu? Teka, ja. Buruen dekat. Ja badaukazu, ez? Aukera asko ere ez daukazu. Ez, ez dago horregatik, errazau ez. <laughs> Errazau. Bale, beste galdera bat, Pedro Leonen inguruan, berak esandakoari buruz batetik eta bestetik. Agian zigorren bat ere jaso dezake. Ez dakit zigor hori isuna izango dan, hau da, dirutan ordaindu beharko duen, kalte ordainen bat. Ja, pentsot diruen badekola bat, ez? Pentsot, eta igual be bai, a ber, lehenengo bider ezingo zan partidu botako ziela, ez? Alda izen, Eibar ga. Ez ga ez beste talde gixen handienak, ez? Orduen, ja, hasteko partio bi bota hotze. Egun bat arinau, txartel gorri bat egon zan, eta partio bat bota hotze. Hor, jokalari, horre jokalari. Normalien, epaileak badakixe zer epini aktan, ez? Eta eurek badakixe, segun zer epintzen dabien, zenbat partido aldotzien bota jokalari bati, ez? Eta hor dau, ez? Desberdine. Baten epintzen dau, entrada fuerte con posibilidades de jugar el balón, eta besti lo mismo, baina sin posibilidades de jugar al balón. Entonces, orduen, bati, bat partio bat, besti bi. Zuk ikustuzu telebistan, eta zuk esan duzu zeinek aldotza min geixa. Batek edo bestiek. Guriek jun zan falta egiten. Kontratake bat ebaten. Ez, bestie doie danekin, ez? Zeinek aldotzain min geixa. Bakotxak ikusiko dau zer pentsetan daben, ez? Eta horregatik, ba hor ikusten da, ez? Zein dan talde bakotxa. Horrek erakusten dizu ondo, zela dagoen gaurko futbola. Baina beti, izen da ez gaurkue, beti, Esan nahi dut, beti. Pedro Leonek Nik esaten da benien, pintzen da benien, 13 faltas cometidas, 8 faltas cometidas. Ez, hori ez da holan. 13 faltas pitadas, 8 faltas pitadas. Hori holan da. Ez da? Bai. Eta txartela bardine. Ez dakit zenbat eta ez dakit zenbat, claro. Segun ze talde dan, ba bai. Hori holan da, eta nik hori pentsatzen dut, eta nik pentsatzen dut, baina ez oino, Nik pentsatzen dut beti izen dala hori. Beti. Alde horretatik arrazoi ematen diozu orduan Pedro Leoni. Nik ez pentsatzen dut ez dala sartzen inora be, gauza batzuk esaten dauz, punto, eta ez ebez gehiago. Gainera, arbitroek esabeena egixe da, ez? Orduen, ba bueno, sartu die, eta punto. Bero egon zan, bai, egixe da. Ikusi behar da, ez? Berai, beste txartel horixe zergatik eta beraz, partidu hostien berba belako. Ez da, ez jente mordo bat partidu aurrien, entrada ez dakit zenbat, eta doi ez sei jokalari, epailez berbaiten. Txartel hori bat ez da betaraten. Ba, ez que dana da, dana da holan. Baina hori badakigu, Eta hori jakinen biogu, eta badakigu zer egin bidan. Behin eta berriz errepikatzen da gauza bera. Ba, claro. Holan da. Vale, eskerrik asko. Vale. Quería saber qué te ha parecido que a Gonzalo Escalante le hayan caído dos partidos y a Sergio Ramos solo ¿Algo uno. has oído? ¿Algo has entendido, no? En euskera. No, ya quería preguntártelo, pero sé que has hablado de eso. Y también no sé qué te parece que el comité vaya a denunciar a Pedro León por sus declaraciones. No me preguntas nada del Alavés, del partido de mañana. Ah, vale, vale. Vale. Te voy a contestar. Lo fácil sería no, pero creo que lo que he dicho en euskera, ¿no? Que la diferencia está en la redacción del acta. Tú ves las dos jugadas y a mí una me parece más violenta que la otra. Pues a esa, que a mí me parece más violenta, le cae un partido. A la otra le caen dos. Sí es verdad que le pega una patada por detrás. Que la idea es hacerle falta, no es hacerle porque no le puede agarrar, porque se le escapa. Es cortar el contraataque. La otra, no sé qué idea tiene. La otra falta, no sé la idea que tiene. Un partido, dos partidos, punto. Ya está. Pero eso es la redacción del acta, El acta pone, en un partido pone entrada fuerte con posibilidad de jugar el balón y la otra entrada fuerte sin posibilidad de jugar el balón. Ya está. La diferencia es esa. A veces. Nos gusta a cada uno dar la interpretación que queramos, ¿no? Pues está ahí. Y claro, si quieres hacer cualquier cosa es imposible porque no te dan nada. Y lo de las declaraciones, con respecto al árbitro, no mintió lo que les dijo el árbitro durante el partido. Y lo otro, yo no sé si qué es lo que hay en esto, pero como le nombró a una persona en especial, pues es muy fácil, pues denuncio. Si llega a decir los árbitros en general, igual no hay ni denuncia, pero bueno, es así. Vea, ahora vamos a ver el partido, ¿vale? <laughs> Sí. ¿Vale? Vale, sobre todo me interesa saber, vas a tener muchas bajas, las tres por sanción de gente que es titularísima, no sé si vas a tener que hacer muchos cambios obligados y que me cuentes también un poco cómo está la plantilla. A ver, empezamos por la segunda, la plantilla está cansada, muy cansada. Los jugadores, sobre todo la plantilla, los que jugaron antes de ayer, están cansados, pero bueno, es normal. Ayer hicimos recuperación, hoy en teoría tocaba día de descanso y mañana sería el entrenamiento fuerte, entonces por eso pienso que mañana estarán bastante mejor y que muchos de ellos podrán jugar, ¿no? Y lo malo es que la gente que no ha jugado este partido, muchos de ellos vienen de lesiones, que por ejemplo Anaitz Arbilla lleva mucho tiempo sin entrenar con el grupo, con lesionado, Nano lo mismo, Rubén igual también, entonces ese es el mayor problema, ¿no? Pero tampoco pasa nada, para eso están hechas las plantillas. Estoy convencido que vamos a competir, estoy convencido que vamos a sacar un equipo digno y además que va a pelear para ganar el partido. Sí, tendremos que llevar a algún chaval del Vitoria, incluso puede que pueda participar, y en ese sentido estoy a gusto con lo que he visto en el entrenamiento de hoy, por ejemplo, y creo que vamos a disputar el partido y creo que vamos a tener nuestras opciones de ganar. Yo casi empiezo por el principio, no me salen bien las cuentas. Tienes 16 disponibles, o sea, son baja los tres sancionados. Rico, Sí. Supongo que Luna. Sí. ¿Y el sexto? Bebé. Bebé. Ah, vale que tiene una infección en el pie. Sí. Vale. Y luego la otra comentaste, o has comentado antes, que el Alavés ha cambiado un poquito, que se atreve un poco más que a principio de temporada. ¿Os puede venir mejor que el Alavés que os encontrasteis en la primera vuelta, que vino muy cerrado y fue imposible entrar por ningún sitio? Sí, es verdad. Yo creo que, a ver, más accesible y también te crea más dificultades, ¿no? Las dos cosas. El equipo que va para arriba es lo mismo, ¿no? Cuando estamos durmiendo, tapar todo es complicado. La manta no llega para los dos lados, ¿no? Pues lo mismo, a mí me hace gracia cuando dicen, no, es que defensivamente están mal, vale, pero porque vas para arriba, y yo no estoy nada de acuerdo con eso. Yo, mi idea del fútbol o lo que yo pienso del fútbol es si vas para arriba, algo tienes que dejar, y el contrario también juega, ¿no? Entonces, ahora mismo yo creo que el Alavés, por lo que has dicho, ¿no? Que si el, cuando vino aquí se cerró muy bien, defendió muy bien, y creo que hacía más un poco eso. Yo creo que según ha ido pasando la temporada, están siendo más alegres en el fútbol, sin cambiar demasiado de jugadores, pero llegan arriba, te complica la existencia y tienen dos bandas muy, muy buenas, gente por dentro también que si tiene que tener el balón, sabe tener el balón. Entonces yo creo que ahora mismo está en un buen momento de juego y sobre todo pensando en su final, ¿no? Que es importantísimo también para ellos. Y yo creo que son buenos partidos para ellos para ir preparando esa final con gente que pueda estar a tope entonces. ¿Vale?.